Heldu gara, azkenean. Bidaia luzea da, bai? Baina merezi du, leku ederra da. Uarteak ederrak dira. Bai, itsasoa eta mendia, biak batera. Grabatuko ditugu irudi batzuk? Ados, lehen bizi olatu batzuk zer iruditzen zaizu? Arroka horiek grabatuko ditugu? Hori da. Ea... Olatuak grabatuta. Orain eskailerak? Ados, behetik hasi eta goraka. Hori da, behetik hasi... Eta gora, egina. Bikain, eta amaitzeko... Baseliza grabatuko dugu. Bai, ondo ikusten da hemendik? Proba egingo dut. Eta, ikusten da zerbait? Bai, harrizko paretak, teilatu gorria... Kanpandorrea grabatu duzu? Ea? Kitxo, Ados, orain zure irudi batzuk hartuko ditugu. ondo da. Non jarriko naiz? Ba, hortxe, uarteari bizkarra ematen. Hemen ondo? Metro bat atzerago? Hemen ondo? Hori da. Tori mikrofonoa. Prest? Itxaron pixka bat. Prest. Arratsaldeon, Gaztelugatxera etorri gara gaur. Peio, Zer? eta aurrekoak. Bai, barkatu, berriro hasiko naiz.